Kaixo, gaur pantailaldiari buruz hitz egiten egongo gea, pantailaldia izan da, bueno, da ekimen bat. Azaroren 11tik 18ra dijoana eta euskarazko ikusentzunezko edukiak ikustea, sustatzea helburu daukana. Eta horretarako bi pantailaldiko pantailaldiko taldeko bi kide dauzkagu hemen. Orduan beraiekin hitz egingo dugu ea ze kontatzen duten. Kaixo biei. Arrasteon. Taldeon bai. Alde batetik Ioritz daukagu, pantailak euskarazeko kide dana, eta bestetik Andoni daukagu Zernon ikusiko kide dana. Eta biak zeate pantailaldiko kide, pantailaldiko voluntariak. Hori, voluntariak, bale ba. Pixka bat komentatu, zer moduz zuen pantailaldiko esperientzia? Hasiko gara hortikan, zer moduz pantailaldiko esperientzia? Hasi, Andoni, hasi. esperientzia polit izaten da behin. Nik behintzate geuse barriek esetu dotaz aste honetan, eduki barrie, bai dala podcastak, pelikularen bat zelan ikusi edo azpitituloakaz, eta bueno, oingoan Twitch be bai. Eta, bueno, egi esan, izendapur bete aste oso mobido eta ez dut ikusi igual beste aste batzutan ikusi duten eduki guzti, aurreko batzutan gila behin dut, bai, bueno, nik nahiko zorrotz daroat euskeraz ikusten zera hori, eta, bueno, pozik, egin zan. Orain, momentu bat, eskerrik asko txatari, txatazoratu inda, eskerrik asko irakurtzen ari naiz, bale? Ez dut denbora guztien interbenituko, baina irakurtzen zaituztet. Ez kezkatu horregatik. Por cierto, Arkakuso, eskerrik asko arpidetzagatik. Bale, orain Ioritz. Bai, bueno, valorazio positiboa, ez? Ni lehen ere, zorionez arnazgune baten bizi naiz eta nahiko edukin konsumitzen dugu euskeraz, baino, bueno, bakigu joera zein dan, ez? Joera nagusia eta batizbak gazteena eta bar, orduan, aste honetan pantailaldia planteatu genuen, pantailaldia euskarazetik eta valorazio oso positiboa egin aigea, ze edabidetan eta abar, oso harrera ona eduki deu eta oi hartu naukitzen aigea, eta hori zan helburuetako bat. Adibidez, ontsa nintzen Andoni nintzen, ez? Nik Twitch pantailaldea iritsi arte entzun da neukan zerbait, enekien ziur, zertzen, eta eduki asko, hain naiz ezagutzen, euskeraz, eta, bueno, hori alde batetik, geho bestalde, beste helburuetako bat zena, ez? Agerian utzi, ez dala erresa, ez? Egunero pantailetan euskeraz konsumitzea. Eta hori ere nik usten nahiko agerian geratzen nahi dela, behintzat saiatzen nahi eanak, ez? Pantailaldia ekimena edo ariketa kolektibo hori egin, ez? Orduan, irakurketa horiek, ez? Alde batetik edukin pilo bat aigea ezaguten, eta bestalde, agerian usten, egurinako tasunean ez dela erresa, ez? Euskarazko edukiak. Orduan, bi irakurketa, ez? Aldi berean. Gainera, nik esango nuke ez dala erresa bi zentzutan, ez? Alde batetik, kasu batzutan euskarazko eduki gutxiago, sektore batzutan hobeto esan da euskarazko eduki gutxiago, baina bestetik dago zailtasuna topatzeko eduki hori, ez? Justo orain, nik YouTubeen bideoak egite ditut eta orain dela denbora bat egin un bideo bat, esaten una oso zaila zala euskarazko filmak topatzea. Oso zaila zala jakitea nun zer zegon plataformetan esan nahiet. Euskal Encodings beti agor. Hori hola. baino oso zaila zan plataformetan topatzea. Eta orain nago egiten, orain egin dut beste bideo bat, zen hori aldatu egin da. Hori aldatu egin da, besteak beste, gauza asko gangatik, baino besteak beste nik jarri etorren, aldaketa horren simbolo bezala, zer non ikusi. Eta jak hemen zer non ikusiko kide bat dagon, pixka bat kontatu, nola sortu zan proiektua, zergatik sortu zan, zer moz dijoa? Sortu zan behar izan batetik, ez? Azkenean geuk be
ikusi dugu azken urte bietan edo apur bat eduki gehiago hasi dela bikoizten eta plataformak hasi direla euskarazko edukia sartzen, bai gero plataforma horren barruen ez dago lango bilatzailerik edo ez dago hizkuntzako atal bat edo esaten duzuna euskera, zer dago, hau, ez dago langorik. Orduen behar izan horretatik, apur bat jenteari errazteko, hasiera baten, beti esaten dugu gurasoi errazteko, umei jartzeko pelikulak eta, bai, bueno, bat, horrez aparte be, heldu ontzako, gazte entzako, eta dan ontzako, ez da. Uste dut, pantaialdia oso ondo etorri da kule, zer non ikusintzako oso ondo etorri da pantaialdia, eta pantaialdiantzako be oso ondo etorri dela etorreako laser non ikusi. Eta, bueno, estadistiketan eta ibili gara ikusten, eta egizan askoz jente gehi ausartu da webunean, orden horreke, bueno, albiste hona da, ezta? Bai, beste danontzako, euskaldun danontzako. Bai, eske, azkenean, kaso askotan gertatzen zaiguna da, garrantzitsuna erreferentzia dela. Osa, zuk ez balin badakazu erreferentzia, oso zaila da topatzea gauzak. De hecho, nahi eta aprobetxatu, ja, zer non ikusi daude gauza batzuk, baina ez dago guztia. Osa, zoazte sartzen gauzak. Hori da. Bai, momentuz, ba, hor gabitzer, ez da gu taldean izango gare bederatzi bat, eta hor gabiz aldogun einean edukie sartzen, claro, pastan da nada, helduko da momentu bat, ba, ez dakit, igual laguntzaileren bat barko dugu, edo zabaldu barko dugu lan konturen bat jenteak laguntzeko, edo, ze, berez, publiko ingen duen horri, egun pelikula edo ikigen duzen ankargeta, gero hasi ginen telesaiekin, gero sartu duz beste plataforma batzuk, argiako dokumentalak eta bar, eta hori nuztot irure... Multimedia sekzioa. Ba, hori da, eta hori nuztot irure unetik bueltan gauzela, bai, berez egon askoz gehiago dugu. Pastan dena da, ba, bueno, aztie behar dela hori dana sartzeko eta elikatzeko. Txatean jarri du Arkakuso, eskerrik asko Arkakuso, zer non ikusiren esteka, orduan norbaitek ez balin badu ezagutzen, pues hor daukazue sartzea. Norbait da pertsona bat, vale? Norbaitek galdetu du, zer non ikusin esku sartzen dituzte edukiak, joez zelana? Badago lango zera bat, plugin bat edo errazten diguna kontua, eta da Filmafinitiko kodea kopiatu eskero, claro, Filmafinitin egon behar da pelikula hori. Bai, baldin badeko guk kode hori sartute, automatikoki betetzen dugu ia dana. Orden horreke nahiko txu errezten dugu lana, bai. Bai, berez, bai, esku sartuten du, bai. Eta, hau da, kuriosidade totalmente frikia nerea, eh? Baina, kau, adibidez, bon, neri gustatzen zaizkitasko, gustatu zaizkitasko, Movistarrek dauzkan edukiak, Movistarrek dauzka eduki pila bat azpititula dut euskeraz, daukatelako akordioa Eusko Jaurlaritzarekin tabar, eta orduan dauka eduki asko. Baina, asko kadukatu iten da. Eta orduan, nere galdera da, eta zer non ikusin kadukatzaren hori manejatzen izate oraingoz, oraindik ez? Oraingoz ez, bueno, inin barko dugu olango botoiren bat, aktibo, inaktibo, edo momentu honetan ez dago, ez dakit, olangoren bat, inin barko dugu. Nik beti esaten dut, Movistarren zegoen Schitt's Creek, neri asko ustentzen serie bat, zegoen guztia euskeraz, pasatu da HBO-ra eta galdu ditu azpititulo guztiak. Osea, pasatu da euskeraz egotetik ez egotera eta te jodes. Osea, ez daukazu besterik. Hor bat amatekin barko deu lan hori, ez? Nire ustez erakundeak dire horren atzetik ibili behar direnak. Hor, non horregon behar da, esaten deuena, ETV kaubiko iztu deu, Jaurlaritzak azpideatzi honek egin deituz, eta zu HBO, zu Universal Studio, zu dana dalakoa, jakin daizule, eduki hori dagoela eta imini behar dozule. Hemen txata galderak egiten nahi da, ilargi galdetzen du, eta jendeak gehitu ditzake, abarkatu,
Eta jendeak gauza gehitu ditzake edukia gehitzeko? Alegia, jendeak gehitu ditzake edukiak? Momentuz administratzaio bakarri deko kontu betori egiteko, bai, bueno, posible da zabaltzea eta jendeari aukera hori emotea. Eta Arkakuso, galdetzen du beste goza bat, Twitchen bastante interesgarria dana, zen agian egun batean itzein behar horretz, agian gaur itzen godegu, agian beste egun batean, mio, klaro, gertatzen da, sareko euskarazko edukizorkuntza pilioa ez da ezagutzen, oza, daude mundu ezberdinak, ez, adibidez, agian sarean dabilen jende asko, ez ditu telesailak edo filmak kontsumitzen, eta alderantziz, filmak eta telesailak kontsumitzen ditun jende asko, ez du euskarazko edukizorkuntza kontsumitzen, orduan galdetzen du Arkakusok. Nik baut galdera bat, eta horra aukera legoke, sareko eduki sortzaileak bertan zerrendatuta egoteko. Azken finean ere kontsumitzen den eduki bat dela. Gaztetxoetan erabek bereziki kontsumitzen dutena izan da, eta ez gaztek bakarrik, barkatueneko. Dinozu Twitchlariek edo... Twitch, abadibiez, euskarazko sortzaileak daude Twitchen, YouTubeen, TikToken, bai. eta askotan nik nabaritzen dut jende asko ez ditula ezagutzen. Bai, hori izango leitike beste atal bat zabaltzea eta euskal eduki sortzaileak. Eta bai, gu danedrako presga, oso azkenean gure asmoa da hori alik eta gehien zabaltzea. Pantailak euskarazek, aldatu zaituztez aldatu de pantaila. Pixkat pantailak euskarazek ere hitz egin dezan, pantailak euskarazek ere hitz egin dezagun. Nola ikusi duzue aldaketa, nik adibidez hori, esaten una, aurrez bideo bat egin nun, eta bideo horretan, ez egon, ez errez, euskeraz, ez errez, eta orain, a ber, ez dago asko, baino desente gehiago dago. Nola ikusten duzue evoluzio hau, nola ikusten duzue euskerazko ikusentzunezkoen egoera gaur egun? Bueno, gu hasi ginen oindala urte terdi edo talde moduen eta ikuste genuen ber hori, bueno, ezinbesteko azala. Barkatu. Igual galdera interesgarriago badauka ez hitzean okurritu. Nondik sortzen da pantailak euskaraz? Pantailak euskaraz sortzen da, nik dakidala, hainbat elkarte edo hainbat talde batzetik. Orduan hori interesgarria da. Bai, hori da. Hainbat ekimen zeuden norabide berdinan edo antzekoan, ez? Ari zirenak lanean. Ba, Netflix euskaraz, Disney euskaraz, gero baita ere zeon Bieuse, Bikoiztaile elkartea, gamer hauntzia, bueno, talde asko. Orduan, jende bat egontzan, ba, elkar komunikatu zuena, eta proposatu zuena talde bat egitea, eta denok gultzatzea edo lan egitea helburu berdin edo antzekoa gene euskalako. Eta hortik sortu zen pantailak euskaraz, beraz, sensibilitate eta eragile desberdinetako jendea dago pantailak euskarazen, eta, ari gara lanean horretarako, eta lehen indezun galderaren arira, hasi gara pixka bat ikusten, ez dut esango emaitzak, baino bai agian jendearen kontzientziazio maila edo jende batena igoten ari dala, edabideek ere ematen du eta orain pantailaldiarekin gehiago gero eta garrantzi gehiago hartzen ari dela mugimendua kontzientzia mailan eta hemen daukagu zer non ikusiko kide bat, ez? Horrelako iniziatibak hemendik pantailak euskarazen izenean aurrekoan esan nion eskerrak eman ze erreferentzia bat bihurtzen ari da eta behar ditugu horrelako erreferentziak jendeak euskaraz kontsumitu dezan pantailan eta adibide garbia zer non ikusi da, ez? Hemendik eskerrak ematea, ze azkenean jendea galdetzen ari da eta lehen zukeneko esan dezun bezala, jendeak erreferentzia falta bat dauka, ez? Pantailetan euskaraz kontsumitzeko eta horrelako iniziatibak oso egokiak dira honetarako jendea galdetzen duenean eta nun bilatuko dut hemen daukazu web horri bat eta hor dauzkatzu eduki pilo bat eguneratzen ari direnak eta hor daukazu erreferentzia bat. Noski, dena ez da egongo, baina erreferentzia bat egukitzea ja asko da. Orain dela urte bete ez zegoen erreferentziarik.
eta norberak bilatu behar zituen, askotan jendeak etzekien non bilatu, eta gaur egun badaukagu, ez? Referentzia ja potente bat, eta nik uste dut hori ja asko dala, hori lortzea. Beraz, ba, bueno, ari gara, lan asko dago egiteko, erakunde aldetik, eta, bueno, arlo askotan, baina ari gara, poliki-poliki. Bai, gainera nik uste dut, erakunde, osea, nik honi buruz hitz egiterakoan, askotan esaten duten gauza bat da, euskarazko ikusentzunezkoak ikusteko aukera voluntarioek daukatela euki dutela bizirik. Osea, orain agian plataformak hasi dira hartzen, baina orain arte voluntarioei esker egonda bizirik. Eta alde batetik ona da, porque joder, jendarte bat aktibatua bere hizkuntza eta bere kultura zaintzeko, baina bestetik kriston utzikeria erakusten du erakundeen aldetik, ez da? Bueno, guk beti hasieratik aldarrikatzen ari garena da, hori da, ez? Kontu honek ezin dula voluntarioen menpe edo mende egon, ez? Edo esaterako streaming plataforma super eskertuta, eh? O sea, esan nahi dut, voluntarioei eskertza infinitoa. Baino, behin hori esan da, noski, voluntarioei esker ari gara guztia egiten, baina guk nahi deguna da pauso bat aurrera joan, ez? Eta ba, erakundeak implikatzea, ze voluntarioen menpe oso ondo dago beraien iniziatiba, voluntarioa dira, edo streaming plataformak orain hasi dira poliki-poliki eduki batzuk sartzen, baina beraien interesen arabera. Egun batetik bestera esan dezakete ezetz, etzaila interesatzen eta listo. Ze gehienak kanpokoak dira, pribatuak, orduan, bueno, guk aldarrikatzen deguna da, legez bermatu behar dela, baliabide ekonomikoak gehiago izan behar dutela, eta abar, ez? Eta, bueno, hainbat aldarrikapen ditugu, eta hor noski erakundeak sartzen dira, eta implikatu egin beharko lukete. Arkakusok esan du gauza bat, esan du, abildua zer non ikusi, Andrea Gonzalezek eta biok zerrenda bat sortu genuen, eta hortxe eduki sortzaile asko daude gaude. Bale, bueno, hori gero pasatuko, orain ez da momentua pasatzeko, baina bueno, gero pasatuko izu eta gero... Bale, pues... zer non ikusik badauka tal bat jartzen duena kontaktua gurekin, horre email bat dago, eta horre idazten badute jarriko gara kontaktua. Bale, a ber, itxun, kendu, barkatu, idazten dagoen jendea barkatu, baina eske ez nahi zentratzen, idazten bai diazue, ez nahi zentratzen barkatu, Bale, orduan, gauza bat, zer non ikusin esaten du arkakusok bialiko degula. Zer non ikusin begiratzen nengonean, ikusin nun, zinemaren atala zegoela. Zinemaren atala eguneratu dago, nola dago zinemaren kontua gaur egun? Gaur egun, badago modurik euskarazko gauzak zinean ikusteko maiztasun oso bajuarekin dago nola dago hori? Zuk erantzuko ez duan, Doni? Bai, nik dakidala eguneratuta dago. A ber, aste honetan naiz askorik sartu atal horretan justo, baina ustot 4-5 pelikula duela euskaraz. Bai, bagabiltza eguneratzen, eta kontua da, nahiko beltz dago zinemaren asuntoa. Uste dut karteleran daudela 700 piku pelikula, eta euskeraz, ba, 4-5 dugu dira. Pasadan domekan, antolatu zuen pantaiak euskerazek holango ekimen bat... protesta bat edo. Bai, protesta bat hiri ezberdinetan, ez da? Ni Bilbokoan egon nintzen, joan ginen Zubiarteko zinemetara, eskatu genuen... pelikula bat euskaraz ikusteko sarrera bat, eta ez eukaten. Eta orduan jarri genuen zera bat. Protesta izan zen, zinera jutea eta pelikula euskaraz ikustea eskatzea. Hori da. ez eukaten ez, jarri genuen horrelako zelandak kexa bat edo. Bai, erreklamazio horri. Erreklamazio horri bat, bai, ote genuen. Bakoitzeko bat. Eta, bueno, gure kasuan, ba, nahiko... ez zuen ondo hartu hango emakumeak edo, nik uste dute estres linguistikoa sortu ziola,
Eta, bueno, gero esan zigun, ba, segurtasunak ertzaintzari ditu ziola, eta, bueno, ba, hori, azkenean, euskaldunok badakigu kudeatzen, estres linguistiko hori, ez da, gitxora, ba, bizi guztian eukidugulako, baina eurek bizitzan lehenengo ze ikusten dutenean edo sentitzen dutenean estres hori, ba, ertzaintzara deitzen dute. Hori ere, ez dakit Iruinean edo gertatu zen, edo Gasteizen, gauza bera. Berdina gertatu zen, gaina Bai. lasai, lasai, eskatu zen. Gure kasuan esen agertu ertzaintza, eh? Egon ginen itxaroten, baina esen agertu. Donostin ni ez nengoen, eh? Baina galdetu zen sarreran, bueno, takiletan edo, ia eskaintzen zuten pelikularen bat, euskaraz, eta ez ez, eta automatikoki ertzantzari deitu zioten. Hori galdetzea gatik. Bueno, erreklamazio horriak eskatzea gatik, ez? Nahet esan, beste edo zergatik lasai-lasai erreklamazio horriak eskaitzak ezu, baina euskaraz pelikulari badagoen galdetu ezkero, zuzenean ertzantzari. Gaina, bueno, juntzirenak lasai-lasai zeuden, umeekin zeuden, ume txikiekin, eta bai. Ez, nik ze estres suposatu zion hango, ez? Hango langileari. Ertzainak etorri ziren, ertzainekin hitz egin zen, lasai-lasai, esplikatu zitzaien zer nahi zen, hau da, erreklamazio bat idaztea, eta ertzainak noski, arrazoia eman zion antzeko jendeari, eta esan zion, bai, bai, zure eskubidea da, erreklamazio bat idaztea, eta ipintzea, noski. Nik hor galdera hori da, egoera, ez, pixka surrealista da, ez? Eza, ertzantzak... Ez, ba, erreklamatu ingoet, ba, ertzaintzari etuko jo, ba, ez dakit. Hola. Hola dago kontua. Nik galdera bat daukator. Badakizu ertzaintzak euskaraz egin zuen ala gaztelaniaz egin zuen? Uste dut ertzainetako batek euskaraz egiela. Bueno, bueno. Zuen bertan, baina uste baietz. Bat uste dut euskara, ez dakit, euskalduna zen edo moldatzen zen, baina bai, euskaraz bazekien. Bueno. Esan didat nagatik, eh? Benetan, osea, guzti sinesgarria egiten zait, baina, osea, benetan, ze larria, sinesgarria egitea horrelako barbaridade bat, eh? Osea, bai. Da... Bai. Bizigean herrian erakusle oso argia, baina zera, arkakusok esaten du, por zerto, bidali dula zerrenda, así que, bueno, bidalita dagoela zerrenda. Ederto. Bal. Zera, adibidez, bueno, sartuko naiz berenjenal batean, zuek esan, eneko ez dugu sartu nahi, edo eneko sartu nahi dugu. Eta da animearena, vale? Neri animea gustatzen zait, eta claro, pasatu gea o sea, nik askotan esaten dut, a ber, pixka guaiaren egiteatik, baina uste torrela dela, Goku izan zala jende asko euskalduntzearen erantzule nagusitako bat. Eta pasatu gea hortik, o sea, gauza guaienak euskeraz egotetik mapatik desagertzera. Gainera orain, ez daia ez dagola bikoizketa. Ez dagola. Baizik eta gainera, adibidez orain, EITB baino, Crunchyroll eta horrelako espazioak dira, animea ikusteko lekuak, eta horietan euskara ez dago, osea, zero. Orduan pasatu gea, urte oso gutxitan, porque joder, ni ez naiz horren zarra, eta ni gazta nintzenean Dragon Ball ikusten nun, pasatu gea, txikitan, Dragon Ball ikustetik, jendeak gazteleraz hitz egiten zuen jendeak ere euskaraz ikustetik marrazkiak pasatu gea hortik ezer ez egotera. Ados, bueno, ni ez naiz aditu bat hitz egiten ari zaren bueno, zan pixka bat bikoizketaren kontua sartzeko. Bai, no, bai, hortan zan... pixka bat bai hitz egin dezaket. Bueno, kontua da nik ustet formatua baino gehiago orain dela, ba hori, ez? Ni ere Gokun belaunaldikoa naiz, eh? Por cierto. Eta ez euskeraz bakarri, ikan egiten zuten, eta, bueno, egia, jende askorentzat erreferentzia izan da, ez? Orduan, bai, nik beti pintze Dragoi Bola, ba, adibide bezala, ez? Kontua zan, ba, garai hartan, gehien ikusten zen, eta azken produktua, eta onena zena, euskeratu egiten zutela. Eta ondo gainera. Eta ondo euskeratuta. Kalitatez eta diru inbertsio batekin. Eta kontua da, orain, formatoa kontuan izan gabe ere, orokorrean, egun gehien ikusten diren edo kontsumitzen diren gauzak, planteatu ere ez da egiten, bikoiztea. Eta hori da errealitatea.
askoz gehiago dago, agian garaian baino zailagoa izango da aukerak eta hori, ez? Baino eske saiakerarik ere ez da egiten. Baliabide ekonomikorik ez da horretara bideratzen eta hori da kontua. Hori da kontua. Ni ba naiz anime zalea, nik Dragon Ball ikusten nuen, gero One Piece ere mazuten ETV-en eta horren gantzatu nintzen, ez dakit 2007an edo. Ja, 40 urte bete ditut, eta oraindik jarraitzen dute One Piece ikusten, tamales gaztelaniaz azpititulatuta, igual 80 urterekin edo ikusiko dut nola amaitzen den. Ze 1500 ataletik gora doaz. Eta berez nik egin dituen azpitituloak One Piece-erako, Euskomangarako. Eta Death Note telesaia ere nik egin izion azpititulu guztiak. Eta mazazpia tal, sekulako lana eman zidan. Eta bueno, Crunchyrollen eta nahi sartzen, baina bueno, zerbait ikusten dut, nozean behin. Naiz amorratu horretarikoa, baina bueno, zerbait ikusi dut bai. Claro, es que gertatzen dena hemen hori da. O sea, gaur egun dagon animea euskaraz da edo oso zarra edo bolondrezki azpititulatua. Ta claro, voluntario kontuarekin ere gertatzen da, neri gustatzen zaitelako zeo zer azpititulatzea. Voluntarioa izateren kontuarekin gertatzen da zure egoeraren arabera egongo dela serie hori edo ez. Adibidez, Eusko Mangan gertatzen dango zaba da serie, bueno, proiektu asko hasten diala, meo gutxi bukatzen diala. Asko lan handia da zerbait azpititulatzea. Claro. Eta hortaz aparte, ba, bizitzak eraman zaitzak edozein bidetatik, eta orduan, pues, segun undik eramaten zaitun, hor amaitzen da. Eta, claro, osea, a ber, super eskertua. Hor lanean ibilian jende guztiari, meio, claro, gertatzen dan hori da, que ez da fidagarri ez da hitza, baino, osea, ez da segurua, ez dakizu, ezin dezu horren esku utzi, lan hori hartu behar du beste entitate batek. Goragoko entitate batek. Eta nik uste dut animearen munduan nahiko galduta dabiltzala entitateak. Dragoi bolak funtzionatu ziren, eta oraindik ere, bueno, ez dakit momentu honetan ematen duten dragoi bola, baina duela gutxi arte ibili dira ematen. Eta nik uste dut ez duten ulertzen da, duela 20-30 urte funtzionatu zuenak, ez duela gaur egun funtzionatuko. Dragoi bola duela 30 urte zen punta-puntako telesail bat, baina gaur egun badaude, ba, ez dakit, One Punch Man, edo, bueno, dana dalakoak. Eta beste... Eta ez dira bikoizten. Orain adibidez, egin dute gauza bat, eske guk askotan hartzen dugu referentzia katalanengan. Eta katalanengan referentzia hartzea, batzutan ona da eta batzutan txarra da, porque break, askoz gehiago dira, askoz iztun gehiago dira, eta gauza konkretu batzutan, adibidez manga eta animean, askoz kultura luzeagoa da eukate, da, austurari gabea nola izateko. Baina orain adibidez, telebista katalanean hasi dira gauza bastante punteroak emititzen katalanez bikoiztuta. Claro, eta hori ikusten dezute, esan dezu, joer, baina eske guaskoz gutxiago gea, ez dago bultzatzeko, ez? Zen, a ber, hau da, erdi kritika, erdi ez, eh? Osa, esan nahi dut, ez da guztiz kritika, baina da gauza bat utzin esan nahi dutena. Claro, Euskal Herrian gauza asko egin dira gurasotasunetik. Orduan, claro, ze gertatzen da gurasoak eta nerabeak edo gurasoak eta umeak ez dute buru berdin, ez daukate guraso asko ez dia jabetzen nerabe edo umeen interesez. Ta orduan arrisku hori dauka ez guztiz korrespondizarena. Ez dakit nola esan. Nik uste ez dakit, nahi dezuna esan hau izangoan, baina, bueno, alde batetik, erakunde katalanak beste implikazio daukate, hori azteko. Milioika euro. Esan, etxen, milioika euro, hori azteko.
Ulertzen detzena esun esan. Vale, vale. Nik ustet, ez, gurasoa beti belaunaldi bat atzera gogoaz, beraz, urrengo belaunaldikoek beste interes batzu dituzte, hori argia da. Orduan, gurasoak direnean sortzaileak, ba, agian ez dira iristen, ez, urrengo belaunaldien interesatara. Baino, hori esan da, erakundeetan norbait aditua edukitzea, edo talde bat aditua edukitzea, hortan dabilena, gaur egun nik ez dakit dagoen, edo ez diren konturatu edo etxerako lanak ez dituzten egin edo berandu dabiltzan hemen behintzat, ez dakitelako dan edo duen garrantzia eman ez dietelako eta berandu dabiltza. Beraz, kaleko jendea, osea, gu ba aurrera gogoaz. Nik usteet egoera hori dela hemen. Katalunian nik usteet erakundeak aurrera godoazela, eta hemen oso atzetik doazela. Orduan, egoera hori da, zuk esan dezuna kontutan hartuta, neko beti ere gurasoak, baina, karo, gurasoek dituzten paliabideak ere kontutan hartu behar dira, nik uste, erakundeak dauden atzean, edo entitateak, baliabide ekonomikoak, eta beste baliabide, ba noski, asko zerrazago da guztia, ez? Andonik esan duena, lan pilo bat eman zion, kao, zuk baldima daukazu, jendea lanean nomina batekin hilero hortara dedikatzen dena. Etxean lanetik irtendakoan egin beharrean, ba gauza galdatu egin lirateke, nik uste. Eske azkenean euskararen bultzatzea edo diru kontua da ere. Zenbat baliabide jarriko dituzu, zenbat diru jarriko duzu. Nik hor Disney katalanek uste dut Disneyeko pelikula guztiak euskaraz, osea, katalanez dauzkatela. Euskaraz kuriosa izan. Ba, izan ziteken. Katalanez dituzte edo eukiko dituzte, eta horretarako ez dakit 2 milioi euroko inbertsioa egingo duten. Ez dakit zer den merkeagoa, 2 milioi euro gastatzea eduki hori bikoizteko eta gazteak euskarara ekartzea, edo gero itxaron eta 16 urte dituztenean, C-bata edo B-bi ateratzen dutenean diru laguntzak ordaintzea. Nik uste dut merkeagoa dela euskarara erakartzea, ez bakarrik etxean euskarak egiten dugunok, baizik eta eskolan ikasten dutenak, azkenean aisiaren bidez erakartzea euskarara, ezta? Behar dugu beste dragoi bola efektu bat, bai. Eta zelan edalan azmatu barko da. Hor gabiltzala atzetik, ez? Eta nire ustez behintzat, nire uste pertsonalean, orain ja ez pantalla euskaraz bezala. Nik uste eta ados egongo direla gehienak, baino erakundeak bereziki atzetik doazela hortan. Maila administratiboan, eskoletan, ikastetxetan, bai, ari da, baino aisialdian lantzen ez bada, erabilera nekez lortuko da. Jakin bai, erabili ez, eta nik uste aisialdia eta bereziki pantailak hor, bueno, ezinbestekoak direla, eta ez dakit irakurketa hori egin duten, edo orain egiten ari diren, baina nik uste ja berandu batu zela. Bai, bai. Gainera, osea, dago gauza bat, niri beti gustatzen zaitena remarkatzea dela ETB2. Osea, da, ETB2k dauzka askoz baliabide gehiago, izan da gaztelerazko telebista bat gehiago, dauzka askoz baliabide gehiago euskarazko telebista publiko bakarrak baino. Eta hori ja bada nire ustez intentzioak argi erakusten ditun gauza bat, ez? Hori eta neko gaur badago salatzeko beste kontu bat, aurreko pantailaldia hasi zen barikuan ETB baten gazteleraz eman zuten pelikula bat. Hori ja da ja pelikula bat gainera. Bai, ez dakit Hikikomori edo japoniarrak ez direnak irteten etxetik edo Hikikomori. Bai. Hikikomori, bai. Ba, horren H nola pronuntziatzen baino, bai. Bai, bai, Hikikomori. Ez dakit gunontzako. Eta hori ja da barre egitea. Gure aurpegi euskaldunen aurrean aurpegian barre egitea. Bai, eta baliabide ekonomiko ez gain egiten den indarra, ez? Eta ematen zaion garrantzia, bai iragarkietan, bai bateko eta besteko saioari, eta bueno, bai, eta bueno, katalanak beti aipatu egu, ez? Izpilu bezala hartzen badin dugu, bueno, han pentsa ezina da, ez? Han TV3 dago, euneko eun katalanez egiten da, orduan. Euneko eunez, bai, ulertzen gara. Ezin gara maila horretara iritsi, baino eneko esan duen bezala. Intentzioa nik argi.
gauza bat, orain hontaz hitz egiten geundela gogoratu naiz gauza batez. Orain dela denbora bat anuntziatu zen egingo zela plataforma bat euskarazko edukia jartzeko. Bakizu zerbait horren inguruan nola ikusten dezue? Osea, bi gauza bat, bakizuen zerbait eta bestea nola ikusten dezuen hori egitea. Bueno, gure aldetik ari gara horrekin hitz egin dugu eta abar erakundeekin pixka bat, bueno, galdetu dugu eta martxan omen dago eta iritsiko dela esan digute. Hor kontua da plataforma horretan zenbat izango den euskaraz, ez? Eta hori da. Ordun, momentuz ez dakigu, guk gure plataformaren helburu nagusia kontutan hartuta, ba alik eta gehien nahiko genuke euskaraz izatea eta hortan ari gara. Baino oraingoz ezin dugu esan zenbat izango den, ez ezer. Bai martxan dagoela eta iritsiko dela. Eta besterik ez, ziurtatu digute euskara izango dela, noski, baina ez dakigu ze portzentaietan, ze zenbaki, ez daukagu daturik. Nik ez dut askorik espero. Nik uste dut izango dela nahieran 2.0 bat, eta edukia borain dagoenaren antzekoa izango dela. Gorde dituzte zeurenik pelikula batzuk errekamararako, ze azkenengo hilabetetan ETB baten ez dute edukirik eman, ez dute pelikularik eman euskaraz. Seguruenik egongo dira, bueno, eurek esan da, ez? Gorde dituzte la primeran plataformenako. Ez dakit bildutik edo galdetu ziotenean parlamentuan edo horrelako zerbait esan zuen, gorde egin zituela aurrerago emateko, da, bueno, ordan, nik ez dut gehiagirik espero esan. Ni beti gogoratzen naiz eta atentzio asko dituzialako egin zuten, bueno, Britney Spears buruz, bueno, paiketa eta egontzanean egontzan dokumental bat ez dakit zenbater arte dan ona gaiaz askoakin jendearentzako, baina egin zan dokumental bat eta ETB-k botazun egun batean Britney Spears fokupean bezala. Botazun egun batean zan, gai bat mundu guztia, literalki mundu guztia izan, osea, mundu guztia. Mundu guztian ari zana hitz egiten. Eta ETB-k jarrizun euskeraz. Jarrizuten eta ez zuten ez da nahieranetik pasa. Osea, jarrizuten ikusi zan nik dakidala behin eta gehiago za ikusi alizan. Eta da como, osea, benetan momentu honetan jende pila bat hitz egiten ari dan eta jende asko konektatu dezaken gai bat iburuz dokumental bat itzultzen duzu euskerara eta ez diozu ematen bakarrik jartzezu egun batean eta jazta. Hori da ETB-ren arazoetako bat. Bikoizten du zerbait, ematen du behin, eta berriro emateko ordaindu behar du birritan lizentzia bat edo. Orduan, ez dute inbertsio hori egin nahi, orduan egiten dutena da gorde, hor betiko, eta ba, bueno, badakigu guke ikertu dugu hortik eta saiatu gara lortzen arale edo horrelako sarrak, eta badakigu zinta batzuk eta arratoiak janda daudela, ordan desagertu egin dira bikoizketa asko eta asko, ez dakit non egon zin gordeta edo jurretako ETB-ko zeraren baten, biltegiren baten, baina hori badakigu gertatu dela. Ordan nik uste dut, ez diela konturatu oraindik plataforma bidez hori onuragarria dela, ze esan duzun, ez dakit, pelikula edo dokumental hori. Dokumentala, behin ematen badute ETB-en, eta gero audio hori ematen badiote Netflixi edo dena delakoari, ba, behintzat euskaraz egongo da. Hor, ETB-en ez dut emango, baina hor egongo da. Ez da egongo biltegi baten, ba, eta galtzeko arriskoan. Nik daki dala Odisea kanalak zeukan. Odisea da dokumentalak egiteitun kanal bat. Topa dezakezu dokumentala Telegrameko kanalen batean? Bai, topa dezakezu dokumentala Telegrameko kanalen batean, euskeraz. Baino ya está. O sea, ya está. Ez dago gehiago. Neri egia esan txipen handia sortzen egiten zerbait. Zen, adibidez gertatzen da ere azpitituluak ekin, azpitituluak.eusek egiten du kriston lana, baina azpitituluak.eusekin dagoen arazoa, da, zuk
dauzkazu azpitituluak, baina artxiboa topatu behar duzu. Eta hori jende askorentzako, ez da zerbait egingarria. Ez da zerbait egingarria, porque kriston jale bada. Kriston jale bada. Hor, esan behar dut, nahi dunak behiratu, dago pagina bat Euskal Encodings deitzen dana, eta Euskal Encodingsen pelikula asko daude azpitituluak pegatuta. Bai, bueno, ni seme alabei dragoi bola jartzen jarraitzet, eh? Euskal Encodings. eta gustatzen zaie, Twitchen, gauza asko baino gehiago. Twitchen dago kanal bat, dragoi bola botatzen duna euskeraz. Zitalena, gazta. Eta egon ginen ikusten, eta, joder, ni jar nintzen ikusten, eta gauza batzuk iruditu zitzaizkian super desfasatuak, en plan, denbora pasatua, kolega, nire begirada aldatu da, eta hau oso, claro, eski urte asko pasatu dira. Eta gauza batzutan, joe, impacto handia sortu zian horrek, eh? Baino, bai, bai. Gero dago gauza bat, nik komentatuko izuet, eta zuek nahi balin bazu sortu eta nahi bazu ez, eh? Egontzan programa bat ETV-en, deitzen zala, joder, ez nez gogoratzen. Ola, APM moduko bat zana? Mm-hmm. Ba, akizu da APM? Bai, holan esketxak edo, bueno... Ez, esketxak, ez, zatiak, programetako zati graziosoa, como bai. Zapping moduko bat, baina zan EITB-en arxibo historikoa. Bai. Eta, joe, nik beti pentsatuet, programa horretako, orain jendeak konpartitza itunean bideo motzak, sentimentuak adierazteko, izan edozein sentimentu, oza, ez maitasun sentimentuak, baizik eta edozein sentimentu, erabiltzen ditugu erderazko klipak. Eta daude programa horretan klip pila bat, superguapoak, baino ez da lanketarik egin, hoiek erakargarri egiteko jendeak erabiltzeko. Osea, daude klipak, baino ez daude pentsatuta jendeak erabiltzeko, daude pentsatuta jendeak ikusteko. Uh-huh. Ez erabiltzeko. Ta iruditzen zait, joe, nei programa horrek txirriatzen dit, porque da, como, joe, kultura aldatu da, moldatu pixka bat. Horrek sare sozialetan, kriston arrakaste dukidezak, aibiez hemen, dago, beira, jarri norbaitek klip bat, abon ez dago, berdindu, nik Twitchen eukitzen dut aukera adibidez jendeak soinuak jartzeko, bale? Orduan, dauzkat soinu batzuk, pues, audio batzuk, eta orduan, jendeak jarritzezke audioak reakzionatzeko gertatzen ari denari pantailan. Horretarako kristona, osea, horretarako da artxibo bat inmensoa, baina, klaro, ze gertatzen da, beraiek ez dut errazten, eta orduan, ibili behar zehazu, atzetik, jartzen. Hor badaude Twitterren eta goinkale out of context eta horrelakoak, ez da? Horrelako zerbait edo. Bai, horia. Goinkale out of context, baita ere egonda, ez baina eske hemen ez azka atarkakuso eta norbait ez azkat hemen. Hau da, serioa. Eta nora, serioa ez dauzkal jarrita soinuak. Baina bai, dago baita ere erritxiki out of context bazegon ere eta zeukaten horrelako rolloa. Irutzen zait, oraindik ez dute ikusi hori, baino irutzen zait kriston potentziala daukala horrek. Zen, geroz da gehiago erabiltzen den zerbait da. Da, gauza oso azkarra, eta zuk erabiltzen balin bazu gauza azkarretarako erreferentziak euskal simbologiarekin, simbologia, ikonoekin, eta bar, adibidez, niri gustatzen zait asko futbola ikustea, eta futbola orain euskeraz dago, leku batzutan. Eta hago tipo bat, dazonen retransmititzen dituna, Reala eta Osasuna, eta jartzen zaizu, dazon da plataforma internazional bat, oza, ez da Euskal Herrikoa, ez horrez. Eta jartzen zaizu, bokseo izarrak iburuz hitz egiten, eta jartzen zaizu, Goenkaleko gauza komentatzen, eta kezi Maria Luisa hau, Maria Luisa bestea. Eta irutzen zait, magikoa, egotea, horrelako plataforma, berez, ez hortarako pentsatu batean, tipo bat horrelako lan egiten. Eta jartzen zaiona euskeraz ikusten, pues egongo da horrelako gauzak, eta txampionza eta horrelako mobiak, eta flipante irutzen zait. Osa, irutzen zait magikoa hori. Bai. Ikuslek, ba, ukazue zerbait
galdetzeko, edo zuek nahi ez duzu zerbaiten inguruan itzain ez detena aipatu? Igual nik lehen esan duzunan katalanen kontua eta nik uste esan duzu aurreratuago daudela gizarte moduan edo marraski beintzat animearen inguruan. Nik uste bat ohitura como que bai. como que soka ez daiten. Nik uste dut hemen oraindik gehienak pentsatzen dutela marraski bizidun edo animea umeentzako dela. Eta berez Dragoi Bola igual bai, baina Dragoi Bola Zeta eta hortik aurrerakoak ez ziren umentzako. Eta nik uste igual ETV-n ere horren ikuspuntu hori daukatela oraindik edo ez dakit. Gauza bat gogorarazi azu eta aipatukoet kargatzen denean, bale. Jone? Bai. Hau ez, bueno, oza, hau bai, sartu zer non ikusin, baino ez da hori aipatu nahi etena. Dago editorial bat, elei liruragarri iruditzen zait. Dago editorial bat, hasi dela animea publikatzen euskeraz, eta, oza, barkatu animea manga publikatzen euskeraz, eta egin dute manga hau, dala Cube Arts, bale? Dala Minecraft gustatzen zaizuen entzako da Minecraft, baino mangan, eta gainera euskeraz. Oza, fantasia. Eta iruditzen zait, garrantzitsua dela gauzak, horrela, euskeraz egiten dian gauzak aipatzea, porque eske seguru nago, dagoela jende pila bat, mangatxe egin duna, eta euskalduna dena, eta ez duna ezagutzen. Ta ardun hori, hau publikatu dute, eta gehiago etorriko dira, baina bueno, hau publikatu dute, así que Minecraft gustatzen baldin bazaizue, edo ezagutzen baldin bazaizue norbait. Minecraft gustatzen zaiona, pues badakizue. Vale. Bai, euskarazko edukiekin nik uste dut edo oso sartuta zaudela horretan ze nobedade dauden eta zer atera den eta edo guztiz kanpoan geratzen zarela. Ez da dakit. Ez da horren beste bultzatzen, ez da horren ikusgarria edo ez dakit galduta da. Kontua da, nik uste berriro bueltaten aia, ez? Azkenean euskaraz kontsumitu nahi duenak eta horrelako gauzak, ba, norberak jun behar du bila eta hainbat baliabide eduki behar ditu, ez? Ez zaigu iristen eta hori ezinbestekoa da. Jende batek asko gustatzen zaiona ibiliko da bila, baina jende asko dago kontsumituko lukena, ni bezala adibidez, ni gauza batzuk kontsumitzeko ez dauka denborarik bila ibiltzeko, ordun. Iristen bazait, beste nun baitetik, bai iragarki moduan edo web erreferente bat eukitzea, edo iristen bazait, kontsumituko, iristen ez bazait, asko aukera gutxiago daude. Orduan, bueno, ando nik ustet hori izan naizuela, ez? Azkenean, dabilenak, bai, eta orduak sartzen dituenak, bai, topatuko du, agian, dagoen gutxi hori, baino helburuan nik ustet gehiago izan behar duela, ez? Agian, jende bat dagoena eskura jarri ezkero kontsumituko lukena hoien gana iristea izan beharko litzake helburua, ez? Jode, babeitu hau dago, jode, ba ikusiko, nei aste honetan gertatu zait, jende asko galdetu dit, kao, ni sartuta nola nagoen, eta nun behituko, jode, ba, daukazu web horri bat erreferentziazkoa, zer non ikusi, dauzkatzu hau, daukazu bestea, hori iristen bazaio beste kanal batetik edo, iragarki moduan, edo erreferente iru edo lau eukita, agian askoz gehiago kontsumitu bakarrik ez, sortu ere bai, igual jendea animatuko litzateke sortzera ere, eta horrek uste izan behar dula helburua. Esan dezunarekin lotuta, neri garrantzitsu iruditzen zait, interes partekatuko espazioak egotea eta ikusgarri egotea, adibidez, bideojokoak gustatzen zaizkion jendearentzako gameruntziago, gero anime eta manga zalentzako Telegram taldea dago eta bloga dago baita ere, badijoa sortzen espazioak zeinean zuri gustatzen zaizun zaletasuna, zuk daukazun zaletasuna euskeraz bizi dezakezun, porque askotan hori gertatua. Nik askotan kontatzen duten gauza, ni nerabetan magikera jolasten zun frikietako bat nintzen, oraindik jolasten dut, baina, osea, berdin jarraitzen dut, baina hori. Nerabetan jolasten un fizikoki, orain online jolasten dut, baina online fizikoki. Eta jute ginen euskaldunak, osea, ikastolako klasekiak, eta jute ginen Arkora, Donostira.
jute ginen arkora, dena euskaraz, eoto ginen arkon dena erderaz, bueltatzen ginen eta bizitza jarretzen euskaraz. Baina espazio hori zan erderaz. Osa, espazio hori ulertzen genuen, bueno, nera beha ginen baitare, orain kontzientzia gehiago daukaz, eta bar. Baina espazio hori guretzako gaztelera zan. Eta jendea askori gertatzen zaio hori ba, bere zaletasun askorekin. Noski, eta bizitzakin, nahi desan, azkenean, ez, eskolara juten da, ume asko, eta gazte asko, euskaraz, ez dakiz zer, eta gero, ertetzen du bizi errealitatera, eta euneko laro geita meretzi, da erdaraz. Orduan, ba, bueno, hori da kontua, ez, ume bati nola esplikatu hori, ez, neri gauza bat erakusten didate, baina ni gero ertetzen dut, ez, itxasora, itxaso zabalera, eta ez dit balio, osea, umek, claro, kontzientzia daukazunean bai, baina kontzientziarik ez badaukazu, beraien lehengo osnarketa zein da, nei honek ez dit ezertarako balio. Balio didana bestea da. Ordun, zein erabiliko de komunikatzeko balio didana? Eta horregatik da super interesgarria gaur egun neri berezik interesatzen zait, gaur egun TikToken dago jende pila bat euskeraz egiten eta TikToken abiez ni egon nintzen orain dela hilabete batzuk nerabe batzukin ikastaro baten baten TikToki buruz. Eta iadenek erabiltzen zuten TikTok, baino eta ikastolan zeuden, iadenek erabiltzen zuten TikTok, baino denek erderaz. Eta sortu erdara. Sortu erdara. Nihun nintzen euskarazko referenteak erakustera, eta pixka bat, osea, TikTok ikastero bazan, baino hizkuntzatik bideratua, bale? Eta superinteresgarria zan, ikustea, pues, egon ginen hitz egiten beraien zaletasunez. Eta, pues, neri hau guztaren zait, ei, pues, badakizu badagola euskera sortzen duen bat zaletasun hori berdina daukana. Eta badakizu, zuri guztaren zaizuna euskeraz ikus dezakezula hemen. Eta, pixka bat, lotzen, ez? Bai. Porque egia da, adibidez, irakasleek eta, nik dauzkan lenguzuak irakasleak. Ni irakasleak. Eta ez dakite, askotan ez dakite zer gomendatu zaletasun X daukan jendeari. Bai. Eta ordan superinteresgarria. Baza, irakaslea lin bazea, ez dakit ezagutu dezun, baino, aiora Mujika, ez? Aiora Mujika, probatxoa? Uh-huh. Sortu du kanal berri bat, deitzen dela, probatxoa BTS, bale? Eta da, bueno. K-pop zalentzako, osea, K-pop pari buruz. Vale. Bueno, BTS taleri buruz. Orduan... Agabitz pantaia euskarazen horri ere buelta bat ematen, Eskuta, ba, norbaiti interesatzen balin bazaio, pues hori jakin dezala. A ber, planteatzen aizeana, igual, ez, da, eta hortan ere, beti moduan erakundeak atzetia. Arnazlekuak bezala sortzea, ez? Formato ezberdinetan, eta arnazleku hoiek, ba, bueno, jendeak ezagutu ditzala, eta ezagutzeko, ba, bilgune batzuk edo sortzea, ez? Elkar elikatzeko, ez? Eta zaletasunetik eta interesetik. Ez derrigortasunetik, ez ezakit, baizik eta neri hau interesatzen zait, ba nik emango dizut euskeraz. Hori da, ezinbestekoa, interesatzen zaizu, ez dakit, TikToken bideoak igotzea, bale, ba sortu euskaraz, eta lagunduko dizut, eta hemen referente batzu euskatzu, eta hori da, ez, arnazleku hoiek, baina zuk esatezuna, interesetik, ez, ikastetxean, erabili behar dezulako, gela baten sartu zehalako, ez, zuk nahi dezulako, korrean edo ordenagailuan edo danagalakoan, eta zuk sortu nahi dezulako, eta abar, ez? Hori da, falta zaiguna, hor daude utxuneak. Arkakusok esaten du, Arkakusok, por zerto, ezagutzen ez balin badezue, pertsona super garrantzitsua Euskal Internetean, dabil TikToken, dabil Twitchen, dabil YouTubeen, bloga duka, jefa bada, eta jarraitu behar dezue, benetan. Osea, nik esaten diot, dala interneteko erregina, eta Euskal Interneteko erregina, eta punto. Vale. Orain, esaten du. Nik DBH batekoekin ere eta berdina, osea nik esan duten berdina ikastaroena. Baina gero askok ezagutzen zituzten euskarazko sortzaileak. Superguai egon zen erabilera kontsumo ohituren inguruan hausnartzen ikustea. Nik gauzat kontatuko izuet, nire herrian, moninez lasartekoa, nire herrian egiten da euskararen maratoia, dela 40 orduko dinamika bat, 40 ordu segidan euskaraz. Uh-huh. A ber, oso martzean, baina jendeak ezagutu iten zian. Jendeak esaten zian, zuztea bideoak igotzeitu euskeraz TikTokera.
Tanien plan, Baino, horrek laguntzen balin badu, batek esaten, ei, ba nik ere ingoet, ei, ba ze guai, ei, ba noa bilatzera gauzak euskeraz, atope, tio. Baino, benetan, oso sentsazioa raroa. Noski, azkenean, gaztek beti erreferenteak behar dituzte. Eta erreferenteak asko kanpokoa dira, edo arrotzak. Horrek erabileran eta hizkuntz joeretan ba, asko eragiten du. Orduan, sortu behar duguna da erreferenteak hemen, eta badaude, eta hemen oso sortzailea gara. Ditugun biztanle gutxiekin oso sortzaileak. Kontua da, ba pixka bat dagoen gutxi horri baliabideak eman, antolatu, ez? Ba hori, arnazleku horiek sortu, gazteak sartu daitezen interesagatik. Ez bakarrik. Eske hau ikasi egin behar da B titulu ateratzeko eta ez dakiz ez interesagatik. Ba orain bezala, ez? Ba Twitchen edo lehen esan dizuena edo manga edo anime edo dana dalakoa. Eta hor baliabideak, arnazlekua, jendea pixka bat antolatu eta interesen arabera ba euki dezala, ez? Eta jendeari iritsi hori noski. Ze agian paraleloki badao jendea gauzak egiten, ez dakiena talde bat ari dena olako gauzak egiten eta agian jakingo balu ba asko zobe, ez? Neri pasatzen egin nun elkarrizketa bat pantailak euskarazekin bueno, pantailak euskaraz bi euse berez. Baina pantailak euskarazeko kide bezala juntza, baina bi eusekoa zen eta 3000 tuitzekin zala Twitchen euskara sustatzeko dinamika bat. Bueno, pues egin nun hoiekin elkarrizketa bat eta aurrengo astean edo horrela egin nun beste bat euskarazko eduki sorkuntzari buruz. Bueno, pues segon tipo bat ez nun ezagutzen, ez nun inoiz ikusi, egiten absolutamente berdina. Bai. Garai super berdinan eta izentzan como eta bion enfokea zan oso ez berdina, osea, gauza batzu komunean genitu, baina gauza oso ez berdina zan zen, osea, ez ginen ezagutzen, ba bidez berdinetatik jun ginelako bizitzan. Bai. Eta interes berdina genitun, baina ez ginen ezagutzen da. Orduan, gure hausnarketak egin genitun edo gure lagunekin hitz egiten edo kanpotik. Kanpoko, osea, beste komunitateetako jendea entzuten edo beste eta nei horrek txipa, osea, klip bai. Txipa azkenean esan un, joder, gure artean komunikatu behar geha, gure artean komunikatza bilatu behar dugu. Nen autodidaktak izan beharrean, ez? Horre dakartzan zailtasun guztiekin, ez? Eta hori ari gara esaten, ja baliabidea dituen jendea zeate. Imaginatu, 15, 16 urteko gazte batek zerbait egin nahi badu, ez? Erreferenteak baldima ditu edo baldimagin orengana jo, ez? Zuk esan dezuna, ba ikastaro txiki bat edo noski jakin egin behar du. Bestela autodidakta moduan agian planteatu ere ez du egingo gaztea, baino zu bezalako jendea ikusten badu, agian batzuk esango dute jo eta nik zergatik, ez? Ez? Eta claro. Gaina eraz, ez? Eta hori da bultzatu behar dana, ez? Eske hori da Dragoi Bolak betetzen zuen funtzioetako bat. Zara, bai. Esatea, ei, euskeraz egitea, guai dago, euskeraz egitea, normala da, nola izateko, zenkago, bai. Bestela, ez balin badazu euskera ikusten, zu kontsumitza dituzun gauzetan, ez balin badago euskerarik, arrotza da, eta orduan erlazionatzen dez, bukatzen zu erlazionatzen ikastolako zerbaitekin, eta hori da... Azterketekin. Bai. Azterketekin eta irakasleekin, ez? Benetan, TikToken jendea egoten da, joder, ahora en TikTok también euskera, en plan, estoy de vacaciones. Da, claro, horrekin hautsi behar da, horrekin hautsi behar da. Baina, azkenean, ETV-en eta edukietan, 2007-tik aurrera egonda sekulako triskantza, gaztek, bueno, ba, geroago jaio direnek ez daukate ohiturarik euskeraz kontsumitzeko eskaintzen zaiena kaka bat delako, garbi izan da, eta orduan zein dute, ba, gaztelaniara joan. Eta zelan bueltatu gero gaztelaniatik euskarara berriro, inoiz ohiturarik ez duen, euki ez duen bat, ba, oso zaila da. Oso zaila da hor, hori da, ez? Zorgin gurpila, ez da? Azkenean hori da, esaten dute, kao, ez que jendea joera du gaztelaniaz konsumitzeko.
Noski, eskaintzen ez baduzu, normala, eta ja hainbat belaunaldi horrela hasi direnak ekartzea, oso zaila, eta horrela jarraitzen badeu, ba, azkenean gero eta gutxiago, baina gure belaunaldiko jendeak, ba hori ez, 40 inguru, zuek gaztea zeate, ez? Nik aurten 40 egin ditut aurten. Hori ez dela, gaztea zea, ez? Hoi da 18, así que... Dragoi bola belaunaldikoa, bueno, ba, ni pare bat urte gehiago. Orduan, nik ustez argi frogatuta gelditu zala, posible dala, baina horretarako eduki berrezu aditu jende bat, aurretik implikazioekin, baliabideak, jendea horretan. Eta lehen esan deguna, baliabide ekonomikoak, noski, nik ustez hor ez dakit nahita edo nahi gabe egin den, etxekirako lanak ez dira egin, eta orain ondorioa sufritzen ari gara, eta, bueno, ari gara sortzen plataformak, ekimenak, eta abar. Aber, orain honetan, ba, poliki-poliki jendea konturatzen hasten den, nik uste azkenengo urte betean edo kontzientzia askoz gutxiago zegola, orain hasi dela jendea pixka bat behintzat kontzientziatzen jendea, eta poliki-poliki ba, horrela edatuz, ba, aber konturatze garen ze garrantzia duen honek, eta euskara erabili daitekela aizialdirako, leku informaletan erabiltzeko, eta abar, bueno, ni zorionez arnazgune baten bizi naiz, nik hitz egiten dudan 80%-a euskaraz egiten dut, egunero, posible da. Ni zorionekoa naiz, suerte daukat, eta abar, ez, asko zailago da beste realitate batutan. Baina poliki-poliki posible da, eta nire belaunaldiko jendeak esan zidan, Dragoi Boleren kasuan, ez? Jo, ezken nik horrekin ikasi nun. Eta horri eskerrak, unibertsitatean, zurekin hitz egiten nun, eta zuri ikan hitz egiten zenunean ulertzen izun, eta abar, orain hori ez dago. Eta gaina iriste zaigun, pantailetatik iriste zaigun, bombardeoekin egunero eta sartzen ditun ordu guztiekin, gezurra irudi, ez? Orain dela 20 urte baino gutxiago egotea. Eta baliabide ekonomiko gutxiago egotea, ez? Justu kontrakoa izan beharko luke, ez? Bombardeoa duzunean, ba, behintzat saiakera egin, alik eta gehien, ez? Bueno, behintzat erabilera bermatu nahi baduzu, eta gazteek aizialdian eukitzen nahi badute. Baina nik uste guztiz estrategikoa dela hori. Eta ez dela kontan hartu edo nahita egin dela, ez dakit. Bai, hori nahita egin da. 2007an krisialdi egon zenean, hor ETB-ko zuzendari egon zenak, Binge Zupiriak, erabaki bat hartu zuen, eta izan zen, azpitituloen alde egitea. Eta hor da, utzi zuen bikoizketa hiltzen, ze gaur egun espago hilda dago koman, eta ordan egin dute azpitituluen alde, baina nik ez ditut ikusten gazteak gero eta maila apalagoa daukate euskaraz, nola ikusiko dute pelikula bat azpitituluatuta euskaraz? Ez dute egingo. Edo bikoizketaren alde egiten da, edo eskoa sinora. Neri oso interesgarri iruditzen zait internetek planteatzen duen gauza bat. Eta da, gutxitan esan dana, eta nik ustez oso relevantea dala. Interneten euskeraz sortzen den edo zer, inoiz baino eskuragarriago dago, baina aldi berean horren beste eduki dago, dala asko zailagoa horra iristea. Orduan, sortzen du kriston zea hori, porque edo zein, adibidez, hemen dago atebilau 03 dala streamer bat Andorran bizia. Andorran bizia eta euskera egiten du. Estatu batutan egon daiteke jendea, pues euskal jatorrikoa eta bar, euskeraz streameatu dezakena. Osea, egin dezakezu edo zein lekutatik sortu euskaraz. Mialdi berean dago horren beste dala oso zaila ikusgarritasuna lortzea, gainera bereziki katalogatzea ez balin badago, adibidez, hori, lehen esan duguna, Netflixen ez balin badago botoi bati eman, eta euskarazko gauz, bueno, badago, baino, zara, orain badago, baino beste leku batzutan ez dago, Prime Video entorrela ez dago. Kau, ez balin badago horrela, ez balin badago modu bat, adibidez, niretzako da oso simbolikoa gertatzen dana Kindle-en dendan, ez dakit sartu zaten Kindle-en dendan. Kindle-en dendan jartzen balin badazu euskarazko liburuak, vale? Kindle-en, eh? Euskarazko liburuak. Eta jartzen baduzu berrienetik zarrenera,
lehengo 10-20 horriak dia gezurra. Osea, dia automatikoki itzulitako liburuak ez dela kapaz ez da titula ulertzeko. Yeah. Osea, ez du nahi balin bazu Kindleen liburu berriena euskeraz, egon bertza saiaketa benetan zu bilatzen liburua, porque ez dago erreztua, o sea, ez da zaintzen bat ere ez. Ordun, joder, hori da kriston movida. Dauzkagu zailtasun asko, eta izan behar geha, tematu behar geha, iristeko edukira, iristeko euskarazko edukira, edo zein modutan. Eta hori... Hor, nik, bueno, hor lausotu egiten da, edo difuminatu egiten da, ezta? Dagoen edukia horren beste edukiren aldean. Nik uste dut, konparaketa bat egitearen, egon gaitezkela, Estatu Espainiarrean edo, telebista atera zenean, ez dakit, irurogeiko amarkadan irurogeita amarrekoan, hor zegoen kate bat, Televisión Española, eta dana zen gaztelaniaz. Ba, nik uste dut, egoera berean gaudela gaur egun. Ze, euskaraz dagoen edukia erdaraz dagoenaren parean zero da. Ordan nik uste dut gaudela, irurogeita amarreko amarkada horren parean ikusentzunezkoetan. Oda, kate bat zegoen eta dena gaztelaniaz. Horrelako antzeko zeo zer. Eta gero gu, ni behintzate txikian nintzenean, gero atera zen ETV bat, eta ordan zeuden momentu batean egon ziren. Lehenengo katea gaztelaniakoa, Televisión Española bat, La 2, eta ETV bat. Horrek esan nahi du, hiru katetik bat euskera zen, momentu batean. 1993. Gaur egun, ba, bueno, gero atera zen ETV bi, Telecinco, Antena 3, eta bueno, ja beste guztiak ez, baina gaur egun, nik ustut hori antzeko egoeran gaudela. Internetek eta ATT-ak asko aldatu dute panorama, asko aldatu dute. Bai, hori, bai. Hori egia. Eta jakin behar dugu hortara moldatzen, eta jakin behar dugu bideak topatzen. Neri oso utopikoa irutzen zait, ez utopikoa. Ez dut uste gerta daitekenik garai bateko 1993 edo hortara ez gairitxiko, Dragoi Bolak zitun audientzietara, horta ez gairitxiko. Baina irutzen zait, baukagula margen asko, buelta emateko, eta baukagula margen asko, jendeari askoz, jende askoz erresiago iristeko euskarazko edukira. Eta sustatzeko, baliabideak dituztenek euskarazko edukia egitea. Bai, eta sortu eta egiten dutenak elkartu eta egiten edo kontsumitzen ez duenak behintzat erraztu, ez? Jende horri edo eskura ipini, ez? Erraso sar daitezen eta belaunaldi berriak ere errazago sartu daitezen, bai. Bueno, bikote nila laster konpromiso familiarrekin. Bai. Ja pentsatzen nenbilen jutea zen, ez nekin ere zenbat denbora egon, baina bueno, nik uste bastante interesgarria izan dela, entzuten egon dianentzako, ba, aukazue zerbait neko zenuketena esan amaitzeko? Nik uste garrantzitsuna nahiko argi geratu dela, eta nahi duenak, ba, bueno, sare sozialetan jarraitu gaitzake, zer non ikusi web horria dauka, pantailak euskara sare sozialetan, bueno, aipatu agian Twitter kontua itxi egin ziguten. Justo berdin, esan behar nizun hori, bai. Hakeatu egin zigutela uste dugu, ze saiatu ginen pasaitzak aldatzen, eskatu genizkien Twitterreko arduradunei, bueno, eskatu genien arrazoia eta abar, eta propagandak eta segituan kendu genituen, etzen erantzunik iritsi, kontu berria saldu genuen, eta orain webgunea erori zaigu. Pantailaldi erdian. Beraz, ba, bueno, gure hausnarketa edo nahiko argia da, ez? Ez dakit, norbaiti, ez dakit. Badirudi
naita egindakoak dela, ez? Edo hakeatu egin digute edo zerbait. Orduan ba bueno, pantailaldian astean erdian gertatu zitzaigun eta pantailaldian izena ematera animatu genuen jendea, ariketa kolektibo hori egitera eta noski web orria ba erori egin zen. Orduan bueno, beste esteka bat zabaldu genuen sare sozialetatik eta horrela ibiligia. Baina bueno, zailtasun hor dihar dugu eta nik uste nahiko jartun zabala eduki duela eta lehenengo urtea da, beraz animatu guztioi eta zuei ba eneko zuri eskerrak eman baita ere, zeu momentu ondan oi hartuna ematen ari zara, jendea jakin dezan, ando niri eta zer non ikusikoei eman dizkiegu eskerrak, behin baino gehiagotan, eta denok norabide berdinean ba, lan egin dezagun, ez? Hori da. Interesa denontzako eta euskararen alde ari garelako. Zuk zerbait esateko, Andoni? Nik uste dio horitzek dena esan duela, ja. Ba, bueno, jendea animatu, bihar amaituko da pantailaldia, euskaraldi hasiko da eta 15 egun edukiko ditu hor ere euskaraz egiteko eta zergatik ez pantailaldearekin jarraitzeko, ezta? Ni, bueno, 15 egun horietan igual erakartzen badugu orain arte euskaran egon estena, ba ondo, baina beste ontzako, ba, azkenen euskaraldia da 365 egun eta pantailaldia ba berdin, ez? Bai, osea, azkenean pantailaldia ekimena izan da gehiago sustatzeko, baina ez 7 egunetan ikusi eta gero ez ikusteko, baizik eta hori da, kontzentzia, bai, kontzentzia pizteko. Horre esaten da, berdintasunaren arloan jarri behar direla betaurreko moreak eta euskaran ere badago jendea jarri behar dituena betaurreko horiek, ez dakit ikurriñaren kolorekoak, ze kolore duten, baina jarri behar dituzte. Norbaitek esan duta, bastante esaldi ona iruditzen zait, Goku euskararen salbatzailea dela ikasi dugu gaur. No, zerbait ikasi badugu ondo. eta hori, nire aldetik eskerrik asko biei, parte hartzagatik. Neri asko interesatzen zaiten gaia da, así que super gustora go naiz. Eta hori, pues hori, eskerrik asko pasatzagatik. Gaina pentsatzen dut agian bientzako esperientzia berria zela, así que bendik esker gehiago. Hori. Eta vale. Txatean zaudetenei, esan egizuet, gogoratzeko, larun batean, bostetan, dagola, Ainiz egiten bertsolari txapelketaren jarraipena, bale? Ainiz reakzionatzen bertsolari txapelketari. Orduan, larun batean, arratsaldeko bostetan, bertsolari txapelketan, erruatik pasatu nahi balin badu, pos hori. Eta hori, eskerrik asko, bai zuei, bai ikusten neontzatenei, eta larun batean arte. Eskerra zurieneko. Venga, eskerrik asko, neko, agur.